Datorren irailean ikasgeletara itzuliko gara. Guztion osasuna zaintzeari lehentasuna emango diogu. Horretarako beharrezko higiene neurri guztiak hartuko ditugu. Haurrek beraien segurtasuna bermatzeko material propioa izango dute. Sehaskak, aulkiak. Gainera, orain arte egin dugun moduan, ikasleak ikasgelatik ateratzeari lehentasuna emango diogu, eta ikastetxe barruan ere espazio berriak egokituko ditugu. Gaixotasuna uxatzeaz gain, ikaskuntza ez delako gela barruan soilik ematen. Ingurunea esploratu eta bertako esperientziek harreman eta interakzio ezberdinak sortzeko aukera eskaintzen dute. Irailean ikusiko dugu elkar.